Joan den ostiralean erlijiosoen elkarteak, hau da Interkonferrek urteroko irtera ospatu zuen Txilidalekun museoaz gozatu ondoren Iruñera joan ziren anaiarteko bazkariaz gozatzera. Jada Donostian, Eukaristia ospatuz amaiera eman zioten jardunaldiari. Fedeak itxaropenak eta ospakizunean oinarritutako lurreserako erromesaldi esanguratsua ospatu zen joan den asteburuan. Gipuzkoar ordezkaritza handiak parte hartu zuen. Taldea are gehiago handitu zen igandean persona migratuen pastoraltzako kideekin. Beraien parte hartzeekin elkarbizipena are aberastu zen Lurdesen. 360 gradutako murgilketa, historia, irudia eta zuzeneko musika. Hori da Luminiscence, eta Hartzaionaren katedrala izango da udan, argi eta emozio bidai hori aterpetuko dituena. Ikuskizuna Donostiako Elizbarrutiaren 75. urteurrenaren beste ekitaldi bat da. Hezkuntza eta familia pastoraltzak Elizbarrutiko ordezkaritzak jardunaldi interesgarria ospatu zuen joan den igandean. Une berezia Kristau elkarte bezala batzen gaituzen loturak sendotzeko eta fedearen edatzeren garrantzia eskertzeko. Familia maitasunaren eta bategitearen testigantza benetakoaren jardunaldia.